Gaurkoan Oskia Ugarte dugu hemen, Uharte Zentruko zuzendaria dena, eta, bueno, zer moduz? Ongi. Esker mile gonbidatzeagatik eta pozik zuekin egoteagatik. Ongi etorria. Eskerrik asko. Pixka bat kokatzeko konta iguzu, zer da Uharteko zentruko, arte garaikiderako zentroa? Bai, Uharte beti izan da erakusketarako zentro bat, bai? Hainbat ekitaldi eta ekintza egiten zirenak, baina oinarriz erakusketarako zentro bat. Iaz, abuztuan hasi ginen zuzendaritzan talde berezi bat, lau emakumez osatutako talde bat, eta gure intentzioa oinarrizkoena edo zentroaren norabidea edo aldatzea zen. Ez bakarrik erakusketarako, baizik eta errekurtso zentro bat izatea. Komunitate artistiko osorako errekurtso zentro bat bihurtzea. Uharte, adibidez egoitzak eskaintzea, tailerrak, komunitate artistiko osorako formakuntza ahalbidetzea eta horretan gabiltza. Eta uda honetan esate baterako ere gauzak prestatzen ari zarete, ez? Edo gaituzue hor? Hori da. Bai, udarako, urte osoan eskaintzen dugun ekintzen artean, udan ere badaude batzuk bereziak direna udakoak, beste batzuk urte osoan zehar eskaintzen ditugunak, adibidez, urtean zehar ilustrazio laborategiak eskaintzen ditugu, 4-5, eta uda hontan egingo duguna Iratxe López de Muñainekin izango da, mundu ezberdinak ilustrazioaren bidez sortzeko ahalmena ikertuko duenak, ez? Eta laborategi hauek irekiak daude publiko zabalari, adibidez, udakoak guri gustatuko litzaiduke familiak hurbiltzea, adibidez, egun bateko gauza da, goiz batekoa, eta oso ekintza politak izaten dira eta errazak edo, esan dezakegu. Aberasgarriak, baina oso edonorrentzako, ez? Gero badugu baita, udan iazia hasi ginen kanikula egiten dela artistentzako eskaintzen dugun egoitza bat edo erresidentzia bat. Helburua da ez errez egitea, kanikula da udamina, ez? Edo udaminan beti ez dugu gauza gehiago egiteko gogorik, eta gustatzen zaigu nola elkartzen garen, eta igual ez duzu ezer egin behar, baina azkenean sortzen da zerbait, ez? Eta egoitza honen helburua hori da, ez? Artista ezberdinak elkartzea, iaz adibidez 18-20 bat elkartu ziren, eta 3 egunez elkar bizitzea, Uharten. Ez dute lo egitena, baina bai egun osoa ematen dutela, haien proiektu buruz hitz egiten, edo haien bizitzari buruz hitz egiten, ez? Eta iaz oso berezia izan zer, baita guk eskaintzen dieguan bazkaltzea, ez? Jartzen dugu maila eta denok elkarrekin bazkaltzen dugu, eta modu horretan hobesten dugu haien arteko harremana sendotzea edo, bai? Edo badakizue, beti mahai baten inguruan, ez, bazkaltzen, momentu oso bereziak sortzen dira, eta ez bakarrik lanean, ez, sortzen direna, horiek ere sartu nahi ditugu Uharten. Eta hori urte osoko zerbait da? Kanikula gertatzen da beti udan, bai, udamina. Justo momentu horretan, ez, bero gehiena dagoen momentu horretan. Eta, aurten baita egin dugu beste ekintza bat, normalean Uharten egiten ziren haurrentzako tailerrak udan, eta aurten eskaini diogu da gazteei, bai. Egin dugu kolonia batzuk, kolonia feminista batzuk, deitu diogola, ze helburua da 2 astetan zehar gazte horiek, biltzen diren gazte talde hori, festa bat sortzea, bai? Egongo dira, abuztuako azkeneko 2 aste horietan elkarrekin, lanean, Uharten, eta irailaren batean antolatuko dute festa bat, bai? Festa feminista bat. Printzipioz, pentsatzen da musika talde batean, konkretuki, baina hori gazte taldeak erabakiko du, eta haiek izango dira, igual, festa feminista horretan joko duen taldeak, eta haiendako merchandising eta diseinu aldetik guztia sortuko dute 2 aste horietan zehar baita. Zopolita. Gauza berezia da, egiten dugu lehenengo aldia da, eta, bai, espero dugu gazte aski hurbiltzea. Uharten gainera badago ugazte espazio, eta espazio horretan konkretuki sortu da gazte feminista talde bat,
eta gainera mixtoa dena oso gauza polita eta berezia. Eta orduan, haiendako eskaintzen diegun, haiekin harremana sortzeko eskaintzen diegun ekintza da edo. Eta hor parte hartzeko EPEA oraindik irekita dago? Bai, EPEA irekita dago eta begiratu behar da gure web orrialdean. Oso erraza da inskripzioa egitea, 20 euro kostatzen du, eta e-mail baten bidez edo formulario erraz bat betetzen egiten da. Gazteentzako da, baina ez dago adin... Bai, 16 eta 25 urte bitarteko gazteentzako, bai. Adin horretan dauden gazteentzako. Badakigu 25 aurrera ere gazteak daudela, baina ekintza hau 25 urtera arte mugatu dugu. Oso esperientzia polita. Espero dugu baietz, bai. Eta, berrikuntza gehiagorik aldaude? Bai, baita hasi ginen ja joan den urtean azaroan, habitazion proiektuarekin. Habitazion da uharten erabaki dugun gune bat edo aukeratu dugun gune bat, hobesan da, eta gune horretan gertatzen diren gauzak normalean dira prozesuak, eta prozesu horren erakusketa egiten da asteburuetan. Asteburuetan ikusleak hurbildu aldira uharteraino edo zin hurbildu alda uharteraino, eta han ikusi aldu prozesu hori nola garatu egiten den 5 edo 6 astetan zehar. Hori da, igual modu arruntean esan da, erakusketa bat. Baina, guri zaizkigu gustatzen ere ohikoak diren erakusketak, ikuslea nahiko utxik ateratzen da handik orduan, zerbait gehiago sortzearren sortu dugu guk habitazion, gustatuko litzaiduke, bai artista horien artean sortzen diren prozesu eta bai publikoaren artean sortzen diren harremanak erakustea, Justo gainera, oraingoan daukagu, asteburu hontan hasiko da habitazion 5, eta hor gertatuko dena izango da Fermin Diez de Uzurrunek eta Arturo Fito Rodríguezek eskaintzen digute haien erakusketak ikusteko moduaren interpretazio bat baita. Orduan beti erakusteko modu horien inguruan beti saiatzen gara planteamendu berriak egiten, oraingoan baita. Eta, aipatu duzun lehen egonaldien inguruan bueltatuz, lehen erresidentzia moduko zerbait uda honetan egingo dena, baina gero ere urtean zehar badago... Hori da, guk ezberdintzen dugu, alde batetik daude egonaldiak guretzat. Egonaldiak eta guk eskaintzen diegula artistei espazioa uharten lan egiteko. Artistei edo, arte garaikidearekin harremanu duen edozin proiektuari eskaintzen diogu espazioa uharten. Espazio hori eskatzeko oso erraza da baita gure web orrialdean bidez egonaldiak edo estantziaz programa begiratu eta proiektua bidaltzen diguzu edo proposamena eta balorazio bat egiten da eta orduan erabakitzen da uzten zaion edo tokia artista horri, Badaude egun bateko egonaldiak eta baita urte batekoak, egun bat eta urte baten artekoak dira epeak. Bi modutakoak, batzuk oso laburrak direnentzako erabaki hartzen da momentuan iaia, baina igual eskatzen badiguzu tokia urte baterako ja behar dugu ikusi urteko programazioa nolakoa den, ea zenbat pertsona dauden eta orduan ja balorazioa igual kostatzen da gehiago, Beste aldetik, hori dira egonaldiak, bakarrik lekua eta uharten ditugun errekurtsoak uzten zaizkie. Baina gero daude egoitzak. Egoitzak dira beste nolakoa gu deialdi bat bidaltzen dugu, edo publizitatzen dugu, eta deialdi horretan aipatzen da aurkezten denaren proiektuaren norabidea zein izan behar den. Gutxi gora beragu ematen dugu ja adibidez aurten, orain udan ireki dugu deialdi bat, Nafarroako komunitate artistikoa eta artisten mapeo bat egiteko deialdia. Guk eskatzen diogu ikertzaile bati, izan daiteke soziologo bat edo artista bat edo nolakoa, baina guk esaten diogu zer behar dugun, edo zer nahi dugun berak burutzea. Gero, kasu honetan hori mapeo bat da. Gero badugu baita, ireki genuen beste deialdi bat, eta deialdi horretan eskatzen zen lan bat egitea Uharte, Atarrabia eta
Burlataren artean, hiru herri baiti deitu den, eta Argaren ibaiaren arteko harremana eta gizartearen arteko harremana aztertzen zuen proiektu bat aurkeztea. Horiek dira guretzat egoitzak. Eta diru bat ordaitzen zaio artistari. Denbora batez, jartzen zaio epe bat, gutxi gora berapuz hilabete bat, 2 hilabete, 3 hilabete, egoitzaren arabera, eta diru bat ematen zaie, bai ekoizpenerako, proiektuaren ekoizpenerako, eta baita haren soldata edo, ordaintzeko. Eta orduan, hor, bi gauza ezberdinak dira, eta hor soziologia aipatu duzu, ze esparru ezberdinak orduan, zuentzat zer da artista bat, edo ze... hori... Gainera, ez gara sartuko horretan oso nahaskorra delako, baina gu ez gara zuzentzen bakarrik artistei, baizik, eta beti hitz egiten dugu komunitate artistikoari buruz horregatik. Artista bat izan daiteke deialdi baten helburu, baita izan daiteke soziologo bat, baita dantzari bat, baita, edozein, arte garaikidean interesa duen edornorrentzako egon nahi dugu arten, bai? Ez bakarrik ikusle moduan edo tailer bat egiteko baizik eta agian, soziologo bat, ikertzaile bat edo historialari bat edo zein bere ibilbidean pentsatzen du interesgarria izan daitekela, ez? Guretzako edo gurekin lan egitea, ez? Egoitza baten bitartez edo ikerketa baten bitartez. Eta, gainera hori, ere ezberdintasun bat bi egonaldiak eta erresidentzien artean izan daiteke, batean bai dela zehazten dela gaia, ez? Hori da. Eta bestean jada gehiago, zuk daukasun proiektuak. Hori da. Eta artistek duten beharra asetzeko modu bat, bai? Ez duzu espaziorik, ez duzu errekurtsoren bat, eta uarten badugu, elkarlan egin dezagun. Nola ikusten duzue Nafarroa mailan hori artista, komunitate artistikoaren egoera? Nahiko minduta ikusi dugu, imaginatzen genuen, baina egia da, igual pixka bat sorpresa hartu genuela zentzu horretan. Nahiko minduta ikusten dugu geruza guztiaz ez da haiekin lan egin. Orduan, guretzat bai zen helburu bat, baina orain gehiago, haientzako eta haiekin lan egitea, bai? Komunitate artistiko osoarekin lan egitea. Orain arte beti helburuak izan dira publiko gehiago izatea, jende gehiagorengana hurbiltzea, eta agian jendeak ez du interesa, baina eskaintzen dena ere, ez dago hor sustratorik. Orduan, egin behar duguna da, artista komunitate guzti hori edo komunitate artistiko oso hori sendotzea edo, bai? Orduan horretan, gabiltza horregatik hainbeste tailer, hainbeste formakuntza, hainbeste baita guretzat egoitzak oso ongi daude, egonaldiak oso ongi daude, eta eskaini behar den zerbait da, baina egoitzak ere nola lan artistikoa edo ikertzaileen lana inkluso profesionalizatzeko modu bat bezala, bai? Eta, hori, udan egongo dena ere ja komentatu duzu, eta udazkenari begira ere zerbait alduzue hor? Bai, udazkenean baita beste tailer batzuk egingo ditugu Mapamundistas elkartearekin, beti haiek egiten dute proiektua gutxi gora bera udan eta irailean hor tarteka egiten dute Mapamundistas proiektua erakutsi, aurtengoa guk egingo dugu lan haiekin gehien bat hori tailer bat sortzen. Gu eskaintzen dizkigu artistei profesionalizatzeko tailerrak urtean gutxi gora bera 5 bat, eta irailean eskainiko duguna izango da Mapamundistas elkartearekin, eta hitz egingo du nola gure eguneroko bizitzan mugimendua edo paseoa edo deambulazioak ze garrantzia daukan, ez? Edo zer adierazten den horren bitartez edo zer ez dugun nahi adierazi, ez? Horri buruz, gauza berezia izango da. Gainera aurten ere zuen 10. urteurrena da. Bai, aurten eraikinaren 10. urteurrena ospatzen da. Apirilean izan zen irekiera ofiziala egin zenean, eta ireki zen Utzik uharteko zentroa oso famatua izan zen ekitaldi hura, ez zegoen erakusketarik, ez zegoen ezer erakusteko eraikina baizik. Eta etzen oso irekiera polita izan, ez zuten herrian, ez zuten bat ere maite eraikina, eta orduan
erabaki dugu urrian egin zen beste irekiera hori aukeratzea, ez? Ospatzeko 10. urteurrena, ze hor bai erakutsi zen erakusketaren bat egon omen zen. Bueno, eta guk erabaki dugu baita egun horretan gutxi gora bera urrian erdialdean bukaeran ospatuko dugu ekitaldi ireki batekin, ekintza ezberdinak egongo dira, jende guztia parte hartzeko, eta, bueno, elkarrekin pixka bat uharteko zentroa suspertzeko, ez? Bueno, momentuz udako ekintzak, bai, hori da. Bereziki, bueno, urtean zehar dauden gauzak ere daude orain, baina batez ere garrantzia duena orain da kolonia feministena, ez? Bai, guretzat oso ekitaldi berezia izango da, bueno, alde batetik publikoagatik, gazteak normalean, gaztei edo ez zaie begiratzen, ez, normalean, edo ez zaie eskaintzen gehiagiz, bueno, badago hor interesik ez dutenaren mamu hori, ez, eta, bueno, gu horren kontra joango gara, eta uste dugu baietz interesa handia dutela, eta haiei interesatzen zaien zerbait eskaintzen baldin bazaie zergatik ez, ez. Eta, bueno, konfiantza dugu horrengan, ez, deialdira aurkeztuko direla gazte hauek. Berezia horregatik eta berezia baita uharten betidanik egin direlako aurrentzako ekitaldi horiek udan, eta aurten erabaki dugu ez egitea, agian datorren urtean berriz hasiko gara, bai gazteak eta bai aurrekin, baina aurten bakarrik gaztei, eta horrek ere markatzen du baita, aldaketa bat. Eta uharten ere badago mugimendu feminista, ez? Bai, hori da, uharten badago ugazte espazioa, aurretik Buldain Fundazioa zenaren egoitzan, eta horrelkartzen diren gazteen artean sortu da talde bat, feminismoak lantzen dituenak, eta gainera oso talde berezia zen mixtoa da. Neskak eta mutilak nahasten dira hor, eta hori ez da maiz gertatzen. Eta haiekin harremanean sartzeko proposatzen diegunak ekintza bat da, ez? Mundu artistikoan emakumearen presentzia hor aldago edo ez dakit, nola? Bueno, gure gizartean orokorrean bezala, ez? Artea beste alor bat da, baina ez da berezia honetan. Ez du emakume gehiegi, ez du presentziarik, orduan, ez da berezia, honetan, artearen mundua. Beste gozetan bai, baina honetan, bai, bazterketa hori ere emakumek ere sufritzen dugu, bai. Oso garrantzitsua eta polita, batez ere. Bai, egiten dugun, imaginatzen dut egingo den lana polita izango dela hori bai, gazteekin, eta haien proposamena eta parte hartzea beti oso berezia izaten da gazteena, bai. Hemendik animatzen ditugu guztiei apuntatzera. Hori da, bai. Eta eskerrik asko egiten duzuen guztiagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Hurrengora arte, bai.